Kaixo eta ongi etorri jakindunera. Gaur frakzioen adibide bat ikusiko dugu. Frakzioak batzeko edo kenketak egiteko izendatzailea berdina izan behar da. Beko zenbakia. Beraz, hau jakinda, goazen ariketa hau egitera. Horretarako, lehendabizi ZKH kalkulatu behar da. Hori gogoratu egiteko, hiruren zenbakian, zenbaki bat egon behar da bereien taulan, hirurak bere taulan izan behar dutena. Horretarako, 8 bider bat, 8. Honen taulan ez dau. 8 bider bi, 16. Honen taulan ez dau. Azkenik, 8 bider 3, 24. Honen taulan badau eta honen taulan ere. Beraz, zenbaki hauen ZKH 24 da. Horretarako, 8 bider 3 egin behar da. 5 8-en 24ean egoteko 3, 3. 7 12-en 24ean egoteko bider 2. Barkatu, hau kenketa da, Eta azkenik bat 4-en. 24ean egoteko bider 6. Hau den izan da, izango genuke. 15 zati 24. Minus. 7 bider 2 14. Eta azkenik, 6 bider bat, 6 zati 24. Eta hau, 3 biren izango litzateke. Ez barkatu, 24. Zazpi zati 24, barkatu. Gaizki irakurri dut. Orain, beste adibide bat ikusiko dugu. Aurrekoan esan dakoa. Zenbakitzailea berdina izan behar da. Horretarako, 3 bider bat, 3. 6. taulan ez dau. 3 bider 2, 6. Taulontan badau eta 2 bider 3, 6. Beraz, taulontan ere dau. Horretarako, ZKH berdin 6. Beraz, izendatzailea orain 6. Orden du, 5 3-en bider. 6 egoteko bean, 2. 2. Gehi. 2 6-en. Izendatzailea 6 denez, bat. Ken. Bat biren, bider. 3 zati 3. 5 bider 2, 10. Zati 6. 2 bider bat, bat. Minus. Ez, barkatu, hemen 2, Gaizki datzi dut. Barkatu, hemen 2. 2 bider bat. Eta azkenik, bat biren, 3 zati 6. Hau den eginda, erantzuna, 3 biren izango litzateke. Orain bai. Hau izan da dana. Mi esker, gogoratu, sare sozialetan eta web orrian jarraitu jakindun.